jarri zenuen plantxarekin? Bai. Nola, ondo dago? Oso ondo dago. Vale. Funtzionatzen du Kurrotxu kremikarritzuleko. Kurrotxu posik dago. Katana hasi zinen momentun, esengu zen hain ondo, ez? Ez, momentu hortan oso txartua nintzen. Bai, Bai, katana estrenan ebanean, ez neuan bape ondo. Alatxu, oin beste goza konfesauko zut, hortik egunetik aurra, esaten Gabon Anatxutxik. Eta idaz, Aitxak! Pinikot. Gabon Anatxutxik. Imaginar restaurante bat zarila, eta pertsona bat zeure reseinak irakurtera sartu dala internetera. Ezer agertuko zan reseina hortan idatzitza. Itxaroteaz nekatzen naiz baina tira, gero merezi du, behin funtzionamenduan zerbitzua ona delako. Jo, Hau guztia izango da, bigarren eskukoa denez, behar bada aurreko erabilerek utzi dioten estragoengatik. Normala da, pertsona ezberdinek erabilieta gero. Trepas barra eskalatzaile maltzurra. Telebizioko munduko orokorrin bauken piskatori fami, ez? Trepat irazena normalian, dira, inseguridade pilo bat eukilako, eta benetan talentorik ez daukilako, benetako talento. Gaur egungo zer izango da, superarraro bosteun. Komunegoaz dela. Zeba txorri piniko dalako? Claro, iketxian txorritu daukat. Bai, Txorri makera? Hombre, txorrito? Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Aitzi zer modu zaude. Ondo, hemen txegaude. Ze kontetoztezu kontakotilleo bat. Vale, zerbait kontatzeko. Bueno, zer modu zaude? Na, ondo, bueno, ondo. Ja, ondo. Ondo, bueno, a ver, nazin mas, azte honetan nazin mas, ez da gineupe segaitxik, baina pixkat bajita, regli eukitxik zer ikusitxe duke. Mercurio retrogrado. Igual bebai, orduan, na pixkat, montaña rusako beko partin. Vale. Baina horrek nahi esan urrengo atalina ongo nazela goiko partin. Eta gero ja espero ja montaña rusia maitzik. Bai, bizitza horrelakoa da, bizitza. Horrelakoa da. Bizitza. Ekintza, behar duzuguna. Bueno, aitzita, zuzelan za? Ondo, bai, ematen du erredu dela porru bat, ondo. Bai, pozik, batez ere eguneko azien bragaketa delako. Bragaketa ona, gaurkoa, eta pozik horregatik zeia laster etxera goaz. Esan nahi nizun, eta entzulei ere bai, jakin dezaten apur bat. Urte berri hontan, nire propositoetako batzuk, bueno, horietako bat da, hilabetean behin liburu bat irakurtzea minimo. Bua, kopixetan oia. Ze oso proposito Berandu ona da. zoaz. Berandu Bueno, baina bardin da, errekuperaukot. Errekuperau, orain 2 hilabetean. Vale. Oso proposito ona da. Bai, eta ari naiz, ondo, ari naiz. Bai, lortu dut. Ondo. Vale, ondo. Ze dukezu konteako? Ez teize konto biot. Sin más, eguneraketa, aspaldi esan nuen, bakarrizketetan, bueno, hasi nintzela, ez zer, bi egin nituen, ez zer, bat beste baino beto, baina, bueno, bizitza. Saiatu nintzen beste behin, vale? 4. bakarrizketa egiten. Aurreko biak izan dira Bilbon nabe 9 eta azkena Debako probalekuan, Debako kulturretxeko probalekuan, vale. Trauma. Osea, azken bakarrizketa. Jo, oso urduri nengoen. Oso gaizki pasa nuen, bakarrizketetan ikuste dut neure burua, baina landu behar ditut hainbat gauza. Batez ere, autoestimuarekin eta, bai, sentitzen naiz oso iruzurgile edo bertsolaritzan pasatzen zitzaian berdina, eta pentsatu dut ez didala merezi hortik pasatzea, ze benetan oso gaizki kriston antxietatea, bueno, montatu nuen kriston drama hor Debako probalekuan, osea, kuadro, beste zera, bakarrizketalariak nik uste zeudela flipatzen, ez da puta kria dagoela hemen, baina bueno, sin más, humana naiz, eta bueno, ezin zait dena ondo atera beti, vale? Eta seguruna alanda be, zure burun igual sin más urte zala, baina bertako igaldetu euskero, superondo huela, baina ulertze zaitxut, zatzenin, rato txarra pasetiana behitxu, niri hori pasa baten behin, eta ez bereziki bakarrizketa baten zebitxu, nik gauzasko ingo neukez, baina bakarrizketa bat, ez tozta inbeste ditzen bakarrizketa bat eitxik. Neuke ingo igual, bakarrizketi. Ez da zure estiloa ere, ez? Ez, osea, edo... Ez, a ber,
suposatzo tein neikela bakarrizketa bat nire estilo baten, baina nahi ikusten anbitortan. Baina, pasau baten, egozala saso bat, hasi nitzela gauzak aurkezten herri mailan. Bueno, herri mailan. Vale. Osa, tipo, herrixen igual sozi zeuela eta aurkeztu itxene bala. Bai. Oso gitxitzen egiot, baina, bueno, hasi nitzen pixkat. Eta, zehaz konturetu nitzen, txarto, oza, enitzela ondo sentitzen, Insegura edo. insegura. Ez zenula gozatzen. Ene bala, bape disfrutetan eta gero esaten eban, baina zelan, ze Bilbon dauketenin benetan zabizeko sozer edo zarautzen dauketenin beste sozer edo bardindan nun, baina herritxi kanpo dauketenin, etxate hau pasetan, ondo gotena. Ez dakit, herrixaz lotuteko gauza badan, edo ezagunek egotian kontu batan, edo zer, baina konturetu nintzen neupe herri mailan karal publiko dan edo zerreinde, ez padaolan gauza super gionizau bat, nire sozer esentzixa minimo bat atabi erbot, enitzela ondo sentitzen. Eta hasina, ja, ez, oza... Ja. Ez zitzen. Ez que gauza askori ez esan barzaie, osea, uste dut prest ezarenean sentitzen, jode, ja heltzen da puntu bat, porque ni saiatu eta hirugarren bat. Eta hirugarrenean oraindik oso ondo joan zen, eta oso ondo pasa nuen, baina oraindik ere komeriak hori egiteko. Laugarrenera joan nintzen esaten, tia. Osea, ez duzu bat ere gozatzen, ez prozesua, ez testua sortzeko momentua, ez aurreko eguna, ez goiz hori. Osea, puto kuadro, gaizki. Eta gero irten nintzen, eta lagunek esan zidaten oso ondo egin nuela, eta superarro, eta ez dakizer, bale, oso ondo da. Baina, hori bizitzeak ez dit batere merezi. Gero ere bai, uste dut pasatzen dela, porque adibidez gauzak aurkezten eta ez zait pasatzen, porque zu ezoaz holtza gainera zu izatera. Ez? Oso gionizaue bada ez, baina bestelan bai, niri gauzak aurkezten, a ber, eskezan bai bazeuen pixkan nire tipe. Hombre, beti egongo da, baina diot, ez zarela zu bertsolari bat, kantatzen zure emozioen inguruan. Edo, bertsolari batek ez daki ze bertso botako duen, etxetik atera aurretik. Eta humoregile batek ere ez daki bere txisteak ondo sartuko diren edo ez. Beti ere probalekoa denean, Bai, baina nik neuken zentzazio izan, esaztiela, bale, presentau hau, ze benetan zabizen za, telebizioin za, erradixun, orduan entretenimentuzko gauza asko izuz, así que presentau hau. Venga. Tipo, eta ordura arte beste jente batekin da benin. Orduan, neuken zentzazioie, espero zalan igandik zozer. Izan daiteke. Eta, ez dakit, eta gero dana ezagunek, oza, nik uste dala herriko zozer. Igual, herrixen dalako, eta herrixen guzteatelako eukitsi bakarrik nire baki. Bierraz errelazen hauteko gauzak, igual, naixot pixkat kanpora. Hausnarketa interesgarria da, Oza, igual, markine altzen azenin, ikusti ja markine, aizialdi, tranquiliade, eta... Lasaitasun bat. Bai. Ez ikusti amen be bierran biot. Bai. Sin más, hoxe bakarrik, gero beste lekutan etxate hori pastan. Bueno, bukatzeko ja pasazitzaidan, ora, zera kamerinoan sartu, eta ezen mitiko taberna bateko monologo bat, osea, zen zera holtza baten gainean, aulki pila baten aurrean, jendea horbean, nigoian, sentitzen nintzen, como, ze ostean abil ni hemen, ez nekien ere txisteak gogorre gizartuko ziren, ze humore beltz txiste ugari zeuden. Baina kalzahora sartu zen duzen? Denetarik. Adin guztietako jendea zegoen, orduan jende gazteak bai egiten zuen barri, baina nagusien aurpegiak ziren hau, bueno, superatu behar da hori. Malen izeti, miopixa pixkataz, ez? Hori ez da arazo larriena, porque badakizu zertarazoa zen berez. Baina, kriston bero aur kamerinoan iluntasuna, besteak dena kontzentratuta, eta ni nintzen bigarrena. Pues azkenean izan nintzen laugarrena edo, porque beste izaten, mese, Juanzu, mese, urrengoa zu. Ezin nintzen atera, eta atera nintzen zesan nuen, tio, lagunak etorri dira zu ikustera, ez da zara ateratzen etorri gara ona, debaraino. Baina, bueno, azkenean egin nuen eta punto. Sin más. Eta seguru superrondo, es que fijo. Bueno, superrondo ere ez, baina bueno, egin nuen. Eta listo. Baina ulertze zaitxut. Atzenin zure lasaitxasune jokun gatzen danin, zato zu bitxu. Que no merece, tia. Ni etxean oso lasainago. Eta hemen, eta punto, eta listo. Eta egunen batean, bakarrizketalari sentituko naiz. Hori ere kostatzen zait. Aitzi, baina, oza, eske ez teukezuetan, oza, beti buelta hozin, ez teukezutan esan, aldo zu temporada pixkatitxi, rabia maten dit. Gero ez dakizer, eske ni pesto esaten, inoz geixo ez da tengo beste zehar markinen. Oin, momentuz ez, gero igual bai. Momentuz ez, momentuz naixo markinen.
Badago Paketan itxi. bitiko esaten duen esaldi bat asko, en peores plazas hemos toreado. Bueno, Orduan, horregatik matxakatzen dut neure burua, ze ez naizenean gai hau egiteko, esan ditu, jode, tia, En peores plazas. Neu poixe Nola esan ez zara gai? Claro, baietz. Baina, bueno, Ez que gauzista esarela gai, basa gai, baina momentu Ez da honetan momentua. ez nahi, eh? Ez da Eta jazta, momentua. eta hori beba danitzako norberan buruan ganako maitxasune. bai. Zedana exigentzi xibe, Eske hori, eske ez dit merezi. Ez, Así que osea- punto. 2 urte barru ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Urte bete barru ikusiko Claro, baietz dugu. ikusiko dugu. Sin más. Eta oin, ikusiko dugu entzularen galdera. Perfecto. Gaur egungo ze inbentu edo ze gertaka erakustezu harrituko liokeela hemendikan 500 urtetako gizakiari? Ai, eskerrik asko, Maria. Ai, Jo. Maria, Mary. Gainera badakigu bideo hontan dedikatu dizkiola hitz batzuk datorren gonbidatuari. Gero ikusiko ditugu, baina Bai. hori. Anatxu dala gure laguntxu. Anatxu, Daia ezagule zein datorren. Vale, gero esango diogu Anatxuri daukagun broma. Vale, gero esango diogu. Vale, bueno, Vale. ona dator momentu hontan, oza, ontxe jarriko damen, Anatxu txik, Ana Goitiarkaga, lekeitxarra eta munduko onena, kazetaria, aurkezlea, modan aditua, munduko onena ikusiko zu. Vale. Ba, listo. Ahí está. Lekutako puntatik etorri behar izan da grabazio honetara, bertakoa izan da denak ezin zuelako polita izan. Euskal Herriko gorrilla ofiziala izan liteke, zabalduko duen lekutik alik eta gertuen aparkatzen profesionala delako, hemendik aurrera @gorrillatxutxik Instagramen. Igual bera bazilatzea zaigu komeni, ia ezote digun aterako katana. Lekitxarra, kasetaria, humoregilea, aurkezlea, modan aditua eta personal shopperrean aritua. Dato kurioso bat, behin tortola hileko plantxarekin errezuen. Horrazkere berri baten bila egongo otez, Viaje luzeak berarentzako terapia direnez, kasu hontan errepidean ez, baina askotan ibilbide terapeutikoa ere badenera, konbidatu dugu. Txu, ongi etorri Anatxu! Ana Eskerrik asko. Aixa politxa. Super originala, zerreria. Eze ondo, neska. Tortola erre zenuen plantxarekin? Bai, Nola da, ondo dago? oso ondo dago, Vale. funtzionatzen du Kurrotxu kremikarrizuleko. Kurrotxu posik dago, eta baina hori nahi baduzu jakin zelan izan zen, Akelarren da. Akelarren dago. katana. Katana. Katanan be bai? Katana. Katanan dao. Katanan ganera, dana oso ondo esplikata. da. Vale, perfecto. Eta jenteak itzen dugu parre pilo bat, Es que hori bai, kontatzen bai. dutenean. Hombre, es que bai. tortola bat erdian No dagoenean. querrera el tortolia. Claro. Baina eske- Eta besti juergan, farmazixa huelta, bueno, enoi Bai, spoilerrik ez esan, eitxa. ez esan. Enoi esan. spoilerrik eitxa, ikusi katana. Bai, Vale. katana. Baina pilo bat anekdota aukera solakuak, Nik lista bat daukat, eta daukat urrengo monologo beste batzuk eitzeko. Ez que ara sinestan zute. Bakiz, akorda bera itxosten, Aitziber Garmendia proposatu zuni lehenengoz bakarrizketa bat eitzeko. Atal guztietan, aipatzen dugu Aitziber Garmendia, Garmendia, hasi barko beti. Ez que normala, hasi barko nik uste gara dut pagatzen, Bai. Aitziber. Ez que nik uste dut Aitziber beti aipatu behar dela. Ja. Una Bai, pertsona Aitziber- bat aipatzeko. Aitziber Garmendiak esatzun bakarrizketa bat eitzeko, da zuk zuela ningo ni bakarrizketa bat, da esatzunin, Anatxu, zuza oseik Bai, bakarrizketa bat. bakarrizketa basada. eso da, ja. Zeuza, memisa osoik. Perfectamente. Eta komprobadot katanan bebai, ordu bete hasi nintzen, da gero eta luzio doia. Ordu bete. Ah, bai, bai. Ordu bete baino gehiago egoten zara hor bakarrizkera Bai, egiten? bai, bai. Buah, tia. Ez que Bai, makina. ordu eta hamar, ordu eta lau, segun. Buah. Batzutan luzatzen da. Buah, Bueno, azteko atalonaz, Anatxu zelanza, lehenengo hortik hasikoa. Zelanza, momentu hontan, garai hontan. Oso ondo nao. Oso lasai nao, bakian nao. Bai, tio. benetan esan dut. Asko pozen naiz. Nao bakian, nao Okian. lasai, eta azkanengo hiliak eta gero, bapatian izan dago, buah, zelako posik nao. Zelako ondan, Anatxu. Oso posik Ke nao. guai. Merezitxe, Oso posik, bai, eskerrik asko, baina eske, bapatian astro guztiak ipini ziren nola, esateko modu bat, eta on derrepente danak jabe, Vale. eta nago ondo, etxia ondo dagolako, semia, zoragarri, aitza, izena, eta neu, laguna, dana. Ze ondo, Anatxu. Inguratzen naben Zer guztizia, postena zen. ondo dago. Mhm. Itxe gora bera, eta lasai nao. Osa, lasai, hori da berbia, bakian. Ze Alan dabe, importantea. alan dabe, gora berak egoten diez. Oh. Ezkenik benetan zautzet, justo lehen honei kontautzet, aurrekun zuaz behinoan berba, gora beratzu, batzutan izetena, baina aspaldixon ondio geixa sentitzot. Bitu ba, Gora berak. Hobeto egoten ez badira, baina normalak dira ere. Bai, gora bai, bera. baina... eta eukin berdiraz. Bai, A ber, eta esan, zelan zaoz, txarto nao. ja. Zemoten dau beti izan berdeula, ondo nao. Ezin dozu esan,
txarto nao. Ja. Eta emon zure buruari eskubidea txarto oteko. Eta txarto nao, askotan gero ondo oteko batzutan txarto egon bergara. Beti ondo ezin gara egon, hori argi dago. Bueno, txarto nao, eta punto, eta negar nahi duten, edo sarata nahi duten, edo eta esan, nik hori ikasi dut. Aurreko hiliak pizka gogorrak izan dira, ez dakiz haitxik. Hormonak, desestabilizak, gauza asko pasa jara zinguruan, eta ez neuan ondo, baina fatal, osan, ni heldu makillajeran miramonera, hasi negarrez, Ostras. eta makillajekoak txopolo. Zen ni beti zuten azbarre, jiji, jaja, anekdota Claro. konta. Makillajen pasaten dugu, bomba. Da, derrependian helduta negar baten da, egun baten. Bi, tal. Bai dauz, eura zoragarri jatira orduan, pues como, ai, tranquil, tal, baina bai, helduta, solta biharra. Ganera ni olakoan az, osea, ondo bana, o igarritzen ja, txartu bana, igarritzen ja, supertransparentian az, baina, esanen berda, ez nao, ondo, Bai. ez te zer pasaten. Osea, danot daukagu horrek, eta batzutan ganera, txarto honen bihar da. Gero uste dugu gugarela gaizki dagoen bakarra, osea, ez? Bai. Baina eske jende askok dauzka arazoak eta, Bueno. eta problemak eta gaizki dago jendea, eta Bai. sin más, eta ulertuko... Gero, sare sozialetan be, askotan, karo, normalian beti ona ataraten duzu, ezta? Edo, dana superridilikua eta hola, Ona. orduan, pentsaten dugu, holan dala dana, sare sozialetan nien hasiko nire amargura kontaten. Bueno, ez ale ongo txarto bez, ez? Baina, askotan pentsaten dugu, bestien bizitza beti dala hobia norbera baino. Danotaukuz geure gauza. Sekule ez dakizu besti zer bizitzen daun. En todas las casas pueden habas, esaten da. Hombre. Eta, baina benetan nik uste dut, amendik, ebindika berdugula, txarto gotia ez dala esaz. Txarra. Hola da, bueno, txarto no. Egin negar, nik esan dut, egin berda negar. Beti, ez egin negarrik, egin negar. Bai, totalmente. Negarrak ez dutzu desahogaten, nik etxo negar pilloa eta. Bai. Temple, ui. Orgasmo baten moduan. Bai, tal cual. Ba, negar egin. Egin negar. Ni kostatzen zaite, Bai. Behin egiten dudanean, bueno, hori da niagara, baina... Ja, zuri geixak kostea, Baina bai. igual ez hain beste. Baina nahi gabe, osea, ez dakit, bloqueo emozionala igual, ez dakit. Nire ez baina lotzi motoste batzutan, Ze niri zero kostetate. Eta Nire bai. hasi neike edonun. Eta batzuan pentsot, bueno, eski nik negar edonun. Osa, literal edonun. Da, entorno danetan. Eta batzuan lotzita gana motoste esatot, jo. Osa, eski Nire zein bai. neike Niri negar lotzia ja ez. ezetxeko. Ja. Eski zugo asko kontauzuz. Bai. Atzo Bai. nintzen bigarren kafea irratu izan da, uste, Bai. presentazioa bat izan al, hori dana nonditak izutanik, hori dana kontaot. Eta, osea, Ze agertzen zan? eta, ba, ez dakit, pio, gauza nire bizikoak, nire iseko nerropa gustaten jara zela txikitan Jesus, Maria. Oso politxe izan zan oian amaritoren nahi bane, presentazio super politxe nik, hori dana kontaot. Eta, eire gezan, oversharing, ez da izan. Bai. Zera oversharing. Balarrei partekatzi. Bai, asko, Ah, bale, bai. Eta, bitu beste berba bat ikasi duten esan zazon gaztioko lan itxen duzue berba. Oversharing. Eta orduan ikasten etzen dago, oversharing, bitu, bale. Beste termino bat ikasi dut, eta ni unaz super oversharing. Orain, terminologia hontaz ari garela, duela gutxi nire altxasuko lagunei, bueno, alako batean izketan, eta ezakiz hitz esan nuen, jo que se, imaginate, cringe edo, ez dut erabiltzen, baina imaginatu. Ze egiten zer zen, eta haiek, tipo, ze da hori, ezakizu zer den, eta hasi nintzaien hitzak esaten. Ez ekiten bat ere, osea, ez dakiz ze mundutan zulo bat da. Osea, jendeak ez daki. Baina batzutan hobeto da ez jakin, Bai, baina... Osea, gauza batzutagoz. Ez jakitea zer den, jo que se, shipeatzea, edo crash, edo... Osea, badaude minimo batzuk. A ber, igual ez dut adinagatik, igual... Bai, ez? Shipeu da, gentik gure arteko lio bat imagineti da guzteti. Hori da. Baina berez igual ez da. Ja. Hori da. Zer imaginaten dana, ez da pasatzen. Bai. Ba, mitiko ote hasten da, eta sortzen di 50.000 shipeo gure burun. Ote aipatu duzula, por cierto, erotuta daude, iazko oteko, bueno, eskanatxo, eskezakizu, osea, baina, ote, Operación Triunfoko, aurreko edizioko jarraitzaileak daude, burutik oso txarto. Jon Ferrazeo ginen berbetan oteko gauzei buruz, eta galdetu gontzen, Martinek eta Juanjo kalkarraz jarraitzen dabe ondino, ze momento baten sortu zan hor kotillo bat, lagai bela, da gero hueltau izile, o bueno, gero igual izile hueltau, galdetu gontzen hori, esan Jon Ferrek baietz. Rilsetara igo genuen. Osea, segitzen da bela, alkarraz. Bai. Bueno, horren konture,
Zaki zemat iruzkin... Tontatzat itxina be, hori galdetzea. Ke ba? Bai, ez tonta, no está informada, bueno, no sé qué. bueno. A ver, Baina, a ver. A ver, Baina, asako komentario, Eta gaztea Bai, sarietako... zeuek horre haitxik. Bai, eta Twitter... borra! Bai. Borra. Eta gero gaztea sarietako Borra! publikazioa. Bai, erotuta daude. Baina erotuta hori ja da, baina de psikiatriko, Gaixotasun, bai. De Benetan. psiquiátrico Bai. total. Bai. Borra! Que sí, que no sé qué. ¿Cómo preguntas eso para meter mierda? Niolan, ¿cómo para meter mierda? Kotilla urte salako, Ya. galeto inotzen sin más, Ya. Jesús. Sí, como que les va a afectar su sesando, su nevera de que- pareja, es que me parece... Eta gero super obsesionatuta daude Martinekin, Ai, ama. porque gaztea sarietako publikazioa igo zutenean gazteakoek, iruzkinetan, igual daude irureun iruzkin esaten. Gonbidatu Martin Urrutia, ibita Martin Urrutia, irureun, horrela, Erotuta da, ez duzu ikusi hori? A ver, gora bihozak en Gaz- directo baten sartu nebanin 5 segundo. Ah, Twitterren la reportera agertu zen. martinista! La reportera martinista. La reportera Eta literal martinista. esan zen, Ostra, kaixo Martin, zer moduz ondo. Ya está. Zizazten geixo ez bala nahi. Bai. Eta gero Iban Garziak Iban berbaz. Bai. La bueno, reportera zenbat bala martinista. Nik flipa etxen dute, hor da hon Operación Triunfo, ez da hon... Ez dakit, obsesioia edo... Ez? Bai, oso jebia da. Ni- Zu baukezu? Sekula ez nazi zen, Fan. zeo zeren oso... Bai, a ber, fananaz, talde musika, taldiak etolan, edo, bai, baukara zen hori referentiak, baina sekula ez nazi zen horrek fan zoruak. Ja. Sekula ez da teuki hori, ez? Ez. Gaur egun fandomak oso fuerteak dira. Bai. Osea, oso. Eta batez ere, Baina Operación larrei Triunfo. iruditzen Bai. jat. Zuk adibidez igertu Bai. zuganako badauela olako fandom fuertei. Bueno, a ver, baina, o sea, Ana, zu jarraitzaile asko dukezus? Fandom badukezu. Bai, fandoma daukazu. Jode. Eta altxasuna joan zinenean... Kontau! Kontau! Aitzi kontau! Bai, no, sin más, totakeria bat da, baina... Grasitxitxe da. Zagit, amari esanion zu etorriko zinela ona, amak denda bat dauka herrian. Eta, bai, eta esan zidan, Grabaten egon nintzen azkenengo. horregatik, Altsasun. bai, zera ropa Ascension egon zinen. Supertakoa zara? Bai, Abeitu, ez Bai. neban ezagutzen altzazu, Ez. lehengo bidar. normal. Nahi dut joan, ez, baina joan nahi dut nire semiari guztien jako zasko momorrotxoak edo... Momotxorroak. Momotxorroa. Hoi, gustatuko zaizu pila bat. Buah, bai, eitzen gauz disfrazetxi, imagina, banez dago, bai. Eta gero Gustatu bat ikusi zaizue. ebanean, zetaken Zeta, kontzertua, mitoaroa. mitoaroa, izan dela, nire bizizan, benetan ikusi duten gauzarik eta Heavyena, politxan etariko bai. bat, flipai eban bebai antxen, Mhm. eta esaban ama onja bai, disfrazen bordo. Etorri nahi dugu- gustatuko zaizue noiz da? pila bat. Karo, hau ez dakit noiz betituko den, baina da Noiz izaten da. martxoaren bigarren aste artean Ah, edo, vale. bai, a Aste ver, arte. aste artea da, claro, bai. Baina, bueno, arratsaldean da, osea, Baina jau, zazpietatik, lekitxotik ordu Ja. bita. bai. Bueno, hori. konta, hasi Bueno, bai. Anatxu. Bai, eta amak esan zidan, uste dut duela gutxi egon zela altxasun. Da nik bai, porque nik ikusi nuen bideoa ze Asensiokoek igo zuten gero. Vale. Eta, nola dakizu? Pues, nagoen behin dendan, eta lako batean, hor zeuden emakumek, ez da la Nacho, ez da la Nacho. Eta amak ez zuen ondo entzun, La edo... Natxu mote bat. Nacho tal, eta sin más maleni esan nion, eta barrez lehertzen hau, ez da Ez da zer la egin zion Nacho. nahi, ez da la Nacho, ez da la Nacho. Sin más. Eta diotau, porque, efectivamente, fanak ez dira izango, baina ezagutzen zaituzte. Bai, gero asko que blogetik eta Es que hortik seguramente- bai, erropen kontuatik Claro. bastante emakumeak eta. Anatxu, Bastante. oin beste goza konfesauko zut, hau zui bestotzu desan pentsetot. Lo de la amiga. Bai, hori gero kontatu. Vale, ez, baina egixe da, etxin, ez dakit nono, zoze, Anatxu kau, Anatxu besti, beste zer da, haitxek, ze Anatxu? Danik, Anatxu goitia leketxoko da, nira maizplikera, bai, ez da izan, doze. Eta total, erakutzi geuntzen zure bideon bat, o zure zozer, eta hortik aurra, gatuakon Anatxu txik. Ze, esan zen, bai, Anatxu txik, bueno, da gatuakon Anatxu txik. Eta hasiaten hortik egunetik aurra, esaten Gabon Anatxu txik. Ah. Eta idaz, beti pitxos de Gabon Anatxu txik. Eta ez da izeba, Aitxak! bai, eta audixo ipiniko Aitxak zuen. fana, tio. Sentitzot melo, Zer? audixo pintzan, oie. Melori onar, osea, eskatu diozu, Ez dute baimena. desgatu. Ez dute Ai, desgatu. aixa ona, ke majo, anak. Gabon, anatxutxik. Gabon esateko? Ze kuriosoa. Ze lotxa, tia. Aaron,
Gero galetik gotzen badazpan permisu eta izten moste ipinikot. Gabon, Anatxuti. Zer? Literal kamera ipintxoste. Eta gauzida, deuketela eskuragarri hau dixu, zelagun bati behin grasixi itzen honek egoerik, eta mendik aurraia gurartin bezateu, gabon, Anatxuti. Baina asko gustatzen zat. Hombre, no les zaizu gustatuko si protagonista Gabon, zara. Anatxuti. Qué fuerte. Ahí va la vez. Igual txipeo onda moduan non Anatxutxik erabili berda agurtzeko. Dana, moda. Hola, nolako berba bat, bai, termino bat. Ez dakit, da anatxorra bat, Dana izan anatxun zozer erakutzi gendule, bai, hau anatxutxik lekeitxarra ez da izan ezeke, jazta, gabon anatxutxik. Ai, Ya está. ama. Zer raroak Anatxutxik zareten. me había pensado, ¿en qué momento? Espirina. Guaia da. Oso guai. Ze nire lehengo bloga Anatxutxik zan. Oso Rincón guai de xeda, Anatxutxik. Oso guai da. Oh. Oso guai da anatxutxik. Bai, Anatxutxik, me berezi encanta. edo bai. Pintzako eske bestera bat ez Pintzako zaitxuko esan du. superkutri. Bai, zera. Ah. Ez zaitxuko bestera bat. Ze momentutan okorri zaten niri hori. Tiene engancha dauka. Enganche dauka. Badauka, Bai. bai. Amua, bai, badauka. Jente asko que zan, Anatxutxik, zaten nagoen. Jentiako da. Anatxu, Zala natxu. Eta gero broma bat daukagu. Jo, lo de la amiga esan bar dugu. Zer. Sin más, super tontakeria ere bai. Baina koina bat daukagu gure artean, ze. Ez dakit, osea, zuek harremana daukazue. Bai. Ondo, Nik zurekin baino gehiago behintzat Bai, bai, bai. bai, Porque bai, ikusten bai, zarete bai, bai. tal. Dasko etxen dugu berba. Claro. Zeutan iazten gari nia, bueno. Bueno, eta ba ez esan ez ez, porque claro, Bai. eta nik onartzen dut, hau, harreman hauek, perfecto. Eta behin esan nion maleni, bai, zure laguna, Anatxu, en plan, zure laguna. Ama, en plan, como nire laguna. Bai, berez bazarete, baina... Ez, baina esan eban, tipo, zuribe badala. Ze Ja, grasixisten, ez bakarrik zuria. grasixisten, zure amai ez esontzela, sí, la amiga de Malen. Ah, hori da, claro. Eta sin más, eta ya daukagu Anatxu tu amiga. O Bai. sea, sin más, pues koña moduan. Sí es mi Sí, amiga. es que sí es, baina zu en plan de ez, no sé qué. Bueno, Bai, Vale, ya baina está. zuria bebanaz. bai, Ez dugu bai. itxena inbeste Claro, berba. Bai, Hori da, bai, hori da. konsideratzen zaitut, baina... Baina bai, Bai, harreman ez dugu gehiago hitz egiten, daukagu, claro. harreman gehiago daukagu. Claro. Igual Baina- markinak udalako eta nile... Eta aparte, Eta o sea, ikusten zarete, topatzen zarete. no kera biltzen daukabon anatxutxik, o sea, Ja. munduko fan handixenak. Ja. Baina Baina izena zure haitxak. Jose Luis. Melo. Jose Luis, Melo. musutxu bat. Anatxu txiken partez. Hainbeste Melo. Melo, deitzen dutze. Ah, bai, beraitari Melo melo se va. deitzen dio. Melo como, melo... Yo me lo guiso, yo me lo como. Zeba da melo. Jo que sé, nik motik ipintxe joa. Ja. Ba, gero raro etxen jako haitxak esatik abon Anatxu txik, berak melo deitzen Eske, dutzenean. claro. eske. Claro. Hau permiso eskatu bitzete. Bai, mamarko dizu permisua, porque izan dira 5 minutu. Bai, Bai, baina gauza da esati, eta beste gauza bere audixo ipintxi. bueno, a ver, gabon Bestela- Anatxu txik ez dago esan beste munduko zer, Distorsionatu Oso bere lotzatixera, ahotsa. oso En lotzatixera. plan de, bueno, txutxu. Vale. Sí, Xandori. Ur pizkatxo bat ematen azu, eski gaur pizkat Bai. zikuna. Bai. Venga. Bai, resakia nahi izango da. Bueno, tarti Baina, zaratza hotza goiz dauka eta txerto. Rosalire goiz. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Orain, Anatxu, Ai, ama. gabon Anatxutxik, daukagu. Arrosaliren tartea. Orduan, entzune ingo dugu arrosalik utzi diguna, Bai, bai. eta esango dut pertsonalki, ekarri dugun jokua, bueno, originala eta zaila dela baita ere, porque neri kostatu zait, eh? Bai. Vale, Ba, gorduan zuri kosta baiatzu. a ber. Vale, entzune ingo dugu arrosaliren audioa. Hola olita anatxutxitita la más bonitita del mundo mundito uiai. Kaixo anatxutxik zeu bai zazelatxik. Lekatxoko isli baino politxaua za. Eta gauza bat konfesakotzut. San Antolinak asko gustaten gazta. Baina ondarruko zapato azule ezin supera. Rurru ondarru. Keba bromire, lekitxo. Neuk baina lekitxoko portuan eotia ontxe momentuan. Baina ezin. Baina gaur lekitxarra daukau benetan zabizen eta hori marabilia da. Marabillosia zara zeu Anatxu. Eta horregaitxik inbita zaitxugu podcastera. Baina kontua da, nik dakiten moduan marabillosia zarela. Igual jende askok ez dakixela. Jendiak telebistatik ezagutzen zaitxu eta igual aurre iritzi asko sortu aldoitxu zeure inguruan. Horregaitxik, gaurko neure sekzinoian planteaten dotzuten aurrengua da. Einreseina bat zeuri buruzkoa, zure eksa izango bazina bezala.
ek mutil, ek lagun, ek lankide, imaginar restaurante batzarila, eta pertsona bat zeure reseinak irakurtera sartu dala internetera. Ezer agertuko zan reseina hortan idatzitza. Animo animito anachita anachu chiquitita dime porque eres la mejor cita anazita la mejor cita karisita zeuza honen amatxi ole ole ole. Gora zanga eta kaisarrankia, eta gora lekitxoko palmeria. Dios, María! Etorri jauko ba, Rosalita. Tu baina, ze ondo? De repente. Ja. Ondarrotarra da, Rosalita. Nik benetan pertsona Gaur honek ez ondartu. dakit nola egiten duen, baina... Zanga, gora zanga eta gora kasarranka. Kaixarrankia. Eta lekitxoko palmeria. Hau, esango dugu, eta kreditua eman behar diegu, Madari Madari. irratikoei, radiolaperakoei, ze la venganza, egin dute atal bat, la venganza, osea, Bai, vengantzaren inguruan, eta sekzio bat honekin. Eta Hori da. esan genuen, kopiatu behar dugu, Oso ondo. kopiatu Oso guai behar da, dugu, sekzio hori, oso guai da. ze, bueno, zaila, nik esan behar dizuet, idatzi dut nire reseña, eta ze zaila. Hombre, dan zaila, norberari zaila. buruz zer esatea, eta gainera, ex baten hortik, orduan Claro. zure gauza txarrak esan berdozuz bai. Edo ez, Bueno, ze nik ez daukat. gauza claro. txarrik. Ez que dice, Claro, nik ja, pentsatzen, ja. egozentriko egia naiz. En plan Ni de... bego nintzen pentsan, baina... Bueno, ez dakit. Nik idatzi dut, bale? bai. Ostras, Idatzi egin luzi dut. idatzi zuen. Lucida, porque ikusten da horrela, tipo. Eta, egin dut ni produktu bat izango banintz moduan. Beitu. Osea, erosi duen produktu bat, ni naiz, bale? Osea, ber, Jo, landu dozu, metaforikoki, bale. Ta jarri dut, izenburua, dio. Bigarren eskukoa izateko ez dago hain gaizki. Jarri dut, valorazioa, 3 izar eta erdi. Bueno, ondo, más o menos. Vale, eta azten da. Erosketa sostengarrien bidetik, bigarren edo 3. eskukoa zela jakinda erosi nuen. Instrukzio horria baldintza perfektuetan topatu nuen, produktuaren ezaugarriak zuzen eta era ordenatuan idatzita. Ordenatu egi behar bada. Bi ohar instrukzio testuaren bukaeran. Not waterproof, osea, ez urperatu urputzuetan, eta produkto altamente inflamable, osea, berotu eta pum, egin dezakela. Irudietan itxura ezin hobea zuen, are gehiago, irudiek ez diote justizia egiten, eta horrez aurre, hau da, kanpotik kalitate hobea du. Hori egia. Arazoak martxan jartzean heldu ziren. Martxan jarri nuenean pilak klastera gortu zitzaizkion, pilen arazoa izaliteke, kalitate txarrekoak direla edo, izaliteke ere motorra azkar nekatzen dela, eta lakoetan 4 egun behar izaten du martxan jartzeko berriro. Itxaroteaz nekatzen naiz baina tira, gero merezi du, behin funtzionamenduan zerbitzua ona delako. Jo, Hau guztia izango da, bigarren eskukoa denez, behar bada aurreko erabilerek utzi dioten estragoengatik. Normala da, pertsona ezberdinek erabilieta gero, jariotasunez funtzionatzea ez da erraza izan behar. Egia da hori jakinda erosi nuela, beraz ez dut funtzionamendua forzatuko, eta presionatu gabe dejareke fluia. Arazoak arazo, konpainia handia egiten dit, eta prezio kalitateak merezi du. Bere intermitentzia zaspertzen naiz, beste marka batzuekin probatuko dut, baina momentuz, hau probatu izanaz, ez naiz damutzen. Oso ondo. Esan duzu datu asko zuri buruz, Bai, Bueno. bai. Harin kantzaten igual zarila. luzegia egin dut. Nik ez dut egin hain luzi, baina nik eiot literal jatetxe bat banitzen lez. Zaila da jatetxarena, saiatu nintzen baina oso zaila da. Niri bastante motxa beda, baina bueno. Erreserbatzeko deitu hobeto. WhatsAppa erantzuten tardatzen du batzuetan. Jode. Sartu nintzenean era guztietako janaria aurkitu nuen, baina entxaladetan dute espezialitatea. Jatetxeko dekorazioa arroxa da eta karta markina xemeindarrez dago idatzita. Sorpresa. Ondo januen bertan, goxo eta mimos eginiko da janaria, baina janaria nahiko tradizionala da oroar. Maiak beti beteta daude eta denak iskanbila itzela sortzen dute beti. Domeketan leku lasai izaten da. Oso ondo. Oso ondo. Bila guztien eraz, asko, Zeure buruari zenbat izar Hori da, jartzen hori da. diziozu bai, moduan. Nik nire buruari, Harreman batean zenbat izar dauzka zure buruak. Topi bost da. sortzi. Ez, nik uste dut 3. Vale. 3. Humilde. Ni toka pelotas banaz, Bai, Bai. Ni aguanten berzate, ni oso guai magia divertidetan naixuna, baina pintxen azenin hori, bai. Bueno, askotan izan behar da, Genizu Esku daukat, gorra, genizu porque handiz daukat. genizu daukezu, Boa, keston genizu daukat. Baina gero Felixia nautzeza. Bai, da, harin pasaten jate. Nina sola, pum! Ja, está. Da, bitu, hori engone bale igual reseña. Bai, oso jatorra, barrezko, oso ondo pasaten dozu beraz, produktu bat emodun egon dugu, bai.
Altamente inflamable. Bai, berdin. erosin eban, ze, bueno, etxura nokan, magia oso divertidia, esan eutzan arte, ba, ez jatela gustaten Bryan Adams, imagina. Nor da? Ez dakizu nor da Bryan. Bai, Ez dakizu nor da Bai, Bryan. bai, bai. Mesedez, altzazura ez teldu Bryan Adams bez, ni xipeo, ni Altsasura ez Bryan da Adams. eguzkia heltzen siquiera, osea... Da, abeslari bat, txiki-txikitzatik entzun Bai. dutena etxian, ez? Esatiaran esan dut, ez? Bai. Esan arte ez dakola gustaten Bryan Adams. Orduan jesagutu neban benetan zelako diabru bat, zelako zorrina dan. Jesus, Brian ez zelako- ezaguna? Benetan. Bai. Humilde isi izeten za. Bai, a ber, baukat, baina nik naz, orduan ezagutu neban zela nahi eban txupinazu bota, Bai. pa, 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 Eta jazta. eta 5 minitxuan, oi, barkatu. Ja. Olakoa Ja. naz. Naz, momentuan, pronto handikoa. Baina gero, zeizan pesaten jatezatutu, jo, barkatu, eske, hola naz. Ja. Bai, atzo bertan eukineban bat, nik ez dakit hormonakin banabil, eta eukineban horre txian bat, izan ez zaitxu eta guantaten ez bat, ez bestia, hola nemo gustan. Eta gero, a Da ber. gero, juzen zela, banes barkatu, eske. Gize pasaten jate. Eta kurrotxuri, bai. Gauza bat. Deurak, kurrotxo tranquil. ditzaten zeupe. Eske zuk esaten duzulez kurrotxuta, baina. Ja, nik kurrotxu esan diot, Bai, ere bai. kurrotxu. Ez que izan Horrek zeru irabazi txauko, benetan esaten dut. Bai. Mhm. Bai, nepo bai beraz. Baina, Vale. Bai, naz oso, pum, baina danerako nazola. Mhm. Intensidadea. Intensidadea. Oso intensia naz, bai. Mhm. Baina gero naturala be bai, eta hori nik usto... Batzutan gustetan gehiago. dala. Oversharing. Nire me encanta, Nacho. Ke Niri asko guai, gustatzen, eskerrik asko. Niri eske gente naturala asko gustatzen. Bai, neuri be bai, Bai. niri Asko. naturalidadia danen Importantea da. ganetik. Eta Niri gente horretxaitxi transparenti. gustatzen jatzuen, programi asko eta zuek be bai. Hemen egiten dugu oversharing Zu- itzela ere bai, Baina, marabia basarie. Ez que gozada bat, eroseriri buruz aldo, konturatzen zarie. Ez da baina zaibel zarrata ja ordu bete igual da nahi, oza. Ez que, guai da, hola, netorri, eta, no, soy segun pasa noia maleneaz, eta, aitzi berreaz. Literal, Anatxun gidoiko lehenengo partin agertzen da. Elkarrezketa bat. Nola dago Anatxu? Bigarren galderi. Apur bat lo que surja. Gure lagunarekin impro. Eta Maliren jarri zuen, nire lagunarekin. Baina egisa da, Bai, da zelako ondo da hori estazioan, da pim, pam, bueno, ontsa, eskero zen buruz etxen dugu, berba? Aipatu behar dugu, zurekin beste atal bat grabatu genuela, lehenengo denboraldian, allá por Hombre. 1960. Noiz Bai, izan hasieran, zan oso hori? hasieran. Bilbon, Osea, Bilborrok genuen. grabeta gendun, Mhm. osea, pentsau. Oso Bai. hasieran. Ai, ama. Osea, hor elkarrezketi izan zu ezautzeko. Onja da Onja, txarloteo. listo, onja da, venga. Bai, dago eukidot barriro etorteko, Dabitu, lekitxotik etorrenaz, Baina, Ja, eskerrik asko, baina, bueno, pues, Bai, ama. zeueri, Bueno, ni ez da baitzu. gonbidatziarren. Tarti zarratu eta guazen jarraitza. Eskerra daukazuena hor, pertsona esaten dut zuena, hola. Bai, Ja, bai, tal cual, ja. ez lan irordua. Zer diogu? Zer diozu? Bueno, bueltauga eta Anatxu hau parti hau da, deitzotzeu, zer diogu, zer diozu. Eta hola egiten dugu. Baina, hau gestu hau itxeu, zeizena daukau kalzadora sartute. Da berez, gai bat, aukeratzo tarte hontan gai bat, eta horri buruz berbaitxo. Vale. Eta ipinigu zer diogu, zer diozu. Ordun, zuzai bilbide handiko kasetarixe. Modan aditua, influencerra, oza, zure kurrikulume da, umoregilea. Baina humoregilea, bai. Umoregilea, bueno, eskeza danetarik. Itxuzu berba danetarik. Bizitzezuz, ez dakizen bat esperientzia, esautozu pilo bat, gente. Ordun, hainbeste esperientzia eta ibilbide luzeukitxe, seguru, topauzu zela bidin, igual, beran helburuk lortzeko, bide zikinen bat aukeratu den genti, Trepak. Estrategia, trepak. trepak, Jarri dugu, estrategiak Zer eitxune, trepas barra eskalatzaile maltzurra. eskalatzaile maltzurrak. Ordun, Eskalatzaile maltzurra Bai, gustatzen hola. jaten. eskalatzaile maltzurrak. Erixe da, telebizinoko munduko orokorrin bauken piskatori fami, ez? Olako genti gotiana, fami. Bai, fama gozia, pantalla gozia. Hori fami pixkat bada, sektore hortan, ez? Tipo, badauela genti... Ba, trepata hoz leku guztitan. Bai, Da telebistan, be bai. Hmm. Bai, hombre da, ozen, baina exagerau ganera. Bai. Nik azkania, niri penia emotena entre penia, ez da izan arrabi guzti, oza, penia eta grazia behin etxenabe. Ja. Bai, baina gero, eta zera hoz, trepak. Trepa tirazenak, baina igual minik eitzen ez da izena, da gero trepak min eitzen doia zena. Mhm. Ez? Da? Bitu nik esango, trepa tirazenak normalian, ni neuen az konsideraden bape, hori argi daukat. Trepa tirazenak normalian, dira,
inseguridade pilo bat eukelako, eta benetan talentorik ez daukelako, benetako talentu. Ojo, adosna, Nik 53 urteaz konturatu na, sobretodo azkenengo urtietan, azkenengo 2 urtietan egin duten nolako reflexio bat, hausnarketa batzuk, konturatu naz, benetan talentua daukon jentia, benetan onadan jentia, benetan beren lanian onadan jentiak, beste guztiak igual trataten dituz, eta dira zoragarriak. Eta ez zituela zertan zapaldu behar. Ez zapaldu, hori da. ez goitxi begiratu. Hori da. Oso argi daukat. Egixe da berez, zuk barrun pentsetan bozu, bale, ni talentu duket, ni ondona, bueno, edo ez dugu estan hori pentsa, baina, ez dugu estan hori pentsa, baina, bueno, Erosonago lasai bizi naiz. tranquil bizina, ondona nire buruaz, inguruko entornoaz, ez azten normalin olako enbidixa toksikoik sortzen beste Claro, ez que ez inganako. daukazu... Ez? Berez, pentsa, osea, Ez que ez daukazu gabezirik atzanean. Ja. Oso, hori itxen duzu momentun da, gabeziren batako zulako, inseguridade asko zulako, zure bizizaz tranquilua zauz da, kontzientzia tranquilua daukazu, danak bardin tratatzen duzu. Nik argi nahi dutena esan da, sobretodo gaztiari, ezin dauki erreferenterik goitxik behiratzen da. Ezin dauki erreferente bat, pentsaten da bena bestiak baino gehiago dala. Hori zen da, ezin dauki erreferenterik, bestiak baino gehiago pentsaten da bena dela. Edo bestien ganeti daola pentsaten da, ezin dauki, tio. Ze holan bazara ezara erreferente bat, da punto. Eta ume horrek nola jakin dezake bere referentea trepa bat dela? Diot. Nik uste dut hori, Bai. ikusten dela. egiza da batzuk oso ondo disimulaten da bela, zegero jentiaz dozenian, edo arpeizen moten da Claro. benean, eta batzanin oso ondo disimulaten da, eta zoritxarrez, asko da zorixe pasaten da, ez? Daoz, referente moduan daoz, eta esaten dut askotan, nik neuk ezagutzen duten jentia. Esaten dut, ke pena. Osea, hori ezin da izan referente bat. Ze berak eitzen da bena, ez da reala, eta mina eitzen dago. Eta ez dago ondo. Eta mina eitzen dago. Ja. Ez? Ala, Gatxada jakitxia, baina batzu ikustako, nik usten dut ikusi eitzen dela. Bai. Tratuan, tal, ze, heltzen da momentu bat, hain lasai daoz ja, euren rol horretan, tranquilo eitzen dira, Eta horri tukutun. gartzen da. Bez, ni pentsaten ebana, hola. Ja. Baina alako jendea da, tipo, donde gente, eta badaukate. Osea, Pila bat. badakite Bai, harremanetan nola konpondu, batez ere, bere beragokoekin. Guztiz. Bere mailan daudenekin da izaten da hor trepa. Hombre. Osea, ez orduan, jendearentzako, ezakit. Bai, edo niri pasa izan jat, de repente, niri ikor baineban flipa, lehengo bidarra aurkeztu nebanian atera kontuak. bai. Da enterasanean de repente, jentia miramonen nik aurkezten dutela, arpeira behitzen ezustan jentia zizaten saludaten berbetan. Zer? Ta ni flipa Sinesten zaitut, bai. Etxatun kontrako pasau, zedinot batzutan, bai, saludau bai, oso ondo, eta beste atzuk igual, ja, enbidixatik, igual, directamente, saludau bez. Hori txatzu pasau. A ber, nire enbidia no. Bueno, Baina, dinot, trepak dinek, askotan, eurek nahi da bedana, eta igual Gero ez da igual onartzen. seguramente atzetik hori garten da. Osa, esan da, superfaltzia dana norberaz, ez? Baina kasu hontan trepa denak saiatuko da anatxuren gana hurbiltzen, Hurbiltzen. berak Zerbait behintzat lotzeko. esan dezake anatxurekin egon naiz, orain Bai. anatxu Bai. aurkezle dela edo lakoren bat. Eta egia da, guri ez, bueno, niri bintzat ez zait alakori pasatu, niri baina egia da, gu podcast hontan hasi izan ez bagina, eta hau, hirugarren urtea izango ez balitz, jende askorekin harremana Ez ez litzatekela berdina. Eta hori da, edo jende horrekiko, osea, jende hori gurekiko harremana edo tratua ez litzatekela berdina, eta hori Hori bolan da. horrela da. Hori bolanda. Osea, Da podcast barkatu hau baina, bai. ondo jungo espalitz bez. Ja, claro. Hala ere ez digute puto kasorik egiten. Osea, Ez, baina ontxe geixa. Kasualidades, bai. hobeto doienin, Bai. estuixoa daukaunin, eta... Eta Bai. 12.000 hobeto jarraitzaile, doienin. kasi, bueno, 12.000. Jo, Ondo. ondo. 12.000, Eta bai. 3.000. Txalo bat. Zuengatik ez balitz ez litzateke posible. Irurok, kriston lana, abilo sari, Bueno, Bitu bueno. nik, nago, benetan, azken aldizan asko hausnartu dut. Vale. Eta jo nago konturatzen gaztiok, superrarro nago, ze etorkizun politxa daukau, ze beti izaten da, jo, gaur egungo gaztikin ez daukau ezer, gaur egun zagoze gazte batzuk pasada basariena, esan dut, Joan, ojala, nik euren sasoian, olako empoderamento bat, Seguru. olako Ez dauke. seguridade bat eukiko baneban.
Zuk ez eunken, Anatxo? Bueno. A ber, beti ukidot, baina ni, ez dakit, nik ikusten dut, asko binu sentio nintzen, edo, ez dakit. Bueno, A igual ber, beste beti garai ukidot, batzu, Bai, beste garai batzu, baina esko hori gustatzen jaton, ez? Zelako lagunen artin bezalako laguntasuna daukazuen, guk hori ez eukagun. Ez, Ez, nire kasuan ez behintzat. Nik ontxe daukat gehiago igual, gazteagokin degoten azbe baita, eura tauken hori, eta bai, a ber, lagun oso ona taukara, zora garrizak, baina ez eukagun non eukitzen dan hori zo zer pasatzen baiatzu lagunari konta, joa, guk ez eukagun da, gaur egun, nik hori ikusten dut badagola, ez da, emakumio, sobertu gure artian, gero eta gehiago babesten gaoz, gero eta gehiago, ez? Ganera azken aldizan urten daben perfil horrek zorizonez Instagramen eta denuntzia Euskal Herria, eta hor ikusten da, irakurtzen dozun izan duzu, jo, esko hori neuri bepasazat, edo hori ez dakin, edo, eta jo, hori oso garrantzitsua da geu alkarre babesteko, eta nik ikusten dut ongo gaztiok, zuen moduan ikusten dezela, jo, zelako ondo, zaozen eitzen, eta zelako etorkizuna daukau, benetan, ze beti goz, oker alrebez esaten, txarra dana esaten da, baina ona esanen berda, bitu egon itzan are txabaletan aurkezten Uezinemako, eta eitzen dabe bertako eskolako, komunikazioko laugarren graduko ikasliak. Bueno, zoragarri. Makinak. Inoiz, ez naz joan eserra aurkezten nahi ondo antolatuta dauna. Ostras! Bai, eta esan nahi eban bertan, zorizon duen berdora, ze, kriston lana, neukan denpora guztizan hemen, pertsona bi, zaten ona bestia dana, sari jazelan emon, eone, hau, ba, superarro esan eban, ostra, hau bada etorkizuna, ostras, eske hobetungo diraz gauzak. Holan bada, da izten bada eitzen ondo, ba. Ja. Eta superposik esan eban, urten eban, eratxalde ez jonitzan etxera, oso posik. Ke guai. Bai, benetan, superrondo eitzen dozu, eta superarrondo Euskal Gazteriza. Eta zuk Txalo, bero, Euskal Gazteria entzako! Euskal Gazterixi aurra. Benetan, a ber, danetik egongo dala, baina nik ikusten dutena zuen eta, zaten dut, zelako ondo. Alare, uste dut oso positibo egiak garela eta horri eskerrak, porque se nos viene una. Osea, datorkigu bat. Deutzien berdotzau, porque datorrena... Aurreko ni pentsatzen. Bale, dauzkat 25 urte. Gaztea naiz, ondo. Baina, ber, nik hemendik 5 urtera, ez dut uste gai izango naizela, osea, ez dut uste gai izango naizenik etxe bat erosteko, edo, bueno, igual bai. Ez que hoxe guna galdetza, baina Anatxoi. Ze, 30 urterekin oraindik ere, o alokairu bat pagatzen, o, ostia. Eta gu gau esan mundillo hau, zoragarrixe da bai, baina batzutan igual ez da munduko establiena, eta hori bolan da. Bai, prekarizu gara. Eta pentsaten da betelebiztan zozelako ja, aberastuta zozela, eta privilegio batetik eitz egiten dugu ere bai, ez? Oso nahi dut, eta ontsa guzi biara eta ontsa, ez? Bai. Osa, bihar fijori, pez, eta ez dakizu ze izango dan datorren lian, ze ondo programa bat, eta biharrian zehoz bertan, baina kentzen dabe, eta ez dagozu biharrik. Bai. Dori holan da, Zuk zure etorkizuna adibidez, ontxe momentun zau esamon, zelan behitotzezu. Horrek arduretzen zaitxu, ez? Ba, pizkat egunerokotasuna, nion oso posik nago, ze katana izan da pustu bat, eta nik ez neukan espektatibarik ipinitza, ez? Bueno, ia zelan doian, a ber, apur bat bai, baina asko zundo doia, orduan, ke guai. Ostras, izan da subido bat, eta gaina, katana hasi zinen momentun, esengu zen hain ondo, ez? Ez, momentu hortan oso txartu nintzen. Bai, Bai, katana estrenan ebanean, ez neuan bape ondo. Gauza asko neukasan inguruan, gauza bastante, bai, gogorrak edo tristiak, eta gero, lan bat, igual dagozu lan bat horrizten dozu beste da pentsatzen dana pin pam pun. Jauzi zirian gauza asko. Gauza asko jauzi zirian, da gero, beste gora batzupe bai, olako hau. Ez? Ni supersentibera naz, orduan, eta jo, derrepente ikusin eban, dana jauzi jaten. Da pentsan eban. Zeo zaitxeta. Hau, zeo zaitxeta hau pasaten nola. Jauzin berda. Bai, eta jauzin berzan. Gero igotzeko. Bai, eta gaur lasai eta baketxo sentitzeko, eta zori jontzu, degizia da, Zeni oso txartu nintzen, esan ara, katana, estrena birdot, eta nao, behia jota notin. Ja. Eta zelan lortu zen duen aurre itxize katanan, ez dakizema jenten aurre nazi biza zure bakarrizketi eitzen. Eta hori, iniz egu berba oso gogorra dala.
daukatelako inguruan jente bat, nik daukat inguru bat, dala pasada bat. Neure bikotia semia, daukat, da mundiala benetan ez da nahi semia dalako, eske horri ikusten dut etorkizuna, ez da holan bat etorkizuna, semia, bai. Aitza, nebak, lobak, iseko lagunak, lagun oso onak, ze azkanengo urtietan dedikanaz jente toxikoa eta egora toxikoa nire bizitzek kentzen. Oso ondo. Bai, hori inen berda, Hainen bida, total. Eta ez dakizu ezelako bakian, da horrek lagundu nau, daukaten inguru zoragarri horrek, lagundu nau, katana estrenan horretan, lasai egoten eta esaten, aurrera en berdot, bai ala bai, momentua da, eta gero katanak berako bai, emon hau hori. Txarto egon egin katana, Eta indarra. Maria Blanco adibidez, Maria Blanco nitzako izan da, deskubrimendu bat, keston laguna gara, eta emakume moduan, eta eske lagun moduan dana, pasada bat. Eta hori nire bizitzan sartun da, eta ez da zungo inoiz, esan betirako. Bakarrizkete datik ez hau LB. Bai, zestoarako deitxu guztan behin, nire bigarren bakarrizketi zestoan eroin eban, eta hortik. Mirari Martiarenak ezautzen beste zoragarri bat, mirari bai. Mirari ben nire bizitzan sartun da, eta ezautzen, deitxu anari. Ze, eta, deitxu guztan, superrondo. Listo. Qué guai. Bueno, tartea maitxuko gu, eta bueltan gatoz entzularen galdera. Entzulearen galdera. Bueno, ai ama, Teresa, Vale, bueno, buelta uga, eta daukau entzularen galdera. Eta sorpresatxo bat. Ikusi egingo dugu. Asko gustatzen sorpresa. Gaur egungo ze inbentu edo ze gertaka erakustezu harrituko liokeela hemendikan 500 urtetako gizakiari? Anatxu, cariño, gabeste Melene, te saludo, onena zehala. Eskerrik asko beti horreteatik. Besito for you, onena zea. Eta lagunak zaintzia zoragarria da. Badakasun laguntaldia, haupa lekeizio eta haupa zuek. Muxo hondi bat. Ai, Mari! Baitxegot! Kriston pena eman dio ez egotea, Bai, ezin izan dugu kuadra. Ez, baina bueno. Eta bitu, berak esen zandotzen nik inguru bat aukatela zoragarrizea, eta Mariak ezagutu dau, eta korrobora etxena, oza, nik daukat inguru bat, esaten dutena, jo, eske, ez don suertia daukat. Ke guai, ze polita. Bai, baina dana, oza, nebak dana, eske, pasada bat. Eta urtia pasala, konstientia, superimportanti da konstiente izatea, zer daukagun albuan. Eta baloratu, eta... Bai. Zer ondo? Bai. Eskerrik asko, Maria, bale, Galdera. Gaur egungo ze objektu gauza, uste duzu, ezin egingo dela ulertezina 500 urte barru. Osea, ze izango da, gaur egungo zer izango da, superarraro 500 urte barru. Komu negoaz bela. Zeba txorri piniko dalako? Claro, nik etxian txorritu daukat. Txorri manguera? Hombre, txorrito. Gurasoen komuninda, eta oindala gitxipini gendun. Dao, inmunduko inventorik onena, txorrua. Maravilla! Esta. Bai, bada. Hori probaten gozu ya. Listo. Aitziber, esto es nahi beste zer. Nik Japonen proban eban, eske nahi dut probatu. Proba. Txorri manguera. Joratik ez zure Ganera txara bakarriko. posizio itaukos. Claro. Dan, emakumintzako oso ondo dator, daukagunin hori, eta... Ilekoa. Claro, eske oso ondo dator, ze garbi, zikatu, dana itxen dutzu. Ze temperaturatan ateratzen da? Aldo zu regulabe, bai? Eta sekatu gero airea? Ba, aixia, opa. Claro. Nik Japonen proban eban, bitu, noiz izkondu nintzen, 2009. Super guapa, Josinela. Es que luego que no son amigas. Es que sí somos. Eta hori, no eskontzen bana itximizte zo. Ba, handa haukatetxean da, nik eskondu neoneko kasketia da, benetan esaten dutzuet, obra de arte bat. Zena kasketia. Bai. Zuri ondo geratuko jatzu, Bai. Anatxo gorizan emazte? Kasketia zer da? Kasketia da. Tipo, burunulan ipinitxeko gauza, tipo, pedererixia. Zelan batzuk eruten da, belua, mendik eta hola. Ba, ez da belo bat, nirea, olantxeri baina kasketia bakar. Super originala. Instagram daukazu foto? Nik uste da. Kuskristatuko dut gero. Eta... Kriston politxe. Bueno, nun egongo da. Kontua da,
jarriko dugula. Oiare Bai. dio jarriko dugula. Oso ondo, ikusiko zuen. Hori da. Ze esaten deuna? Txorri mangeri. Bai, nik asketia me da igual, neri txorri mangeri. Eskondu nintzanean, Bai. jugun jean japonera, Japon da Hawaii genuen. Eta, bai, eta japonera helduta bate, bueno, eski gara daukata japonera helduta batera, komuneko papela esan dut ez da. Bai. Heldu nintzen japonera heldu ginean, ez dakizen bat orduta geroan, avionian janda horre jateko molakuak, ez dakizen bat larritxuta, porque holan etxen dudana, asko. Eta heldu ginean, da, bueno, komunera noi urtetzen do komunetik, eta aeroportutik ziargo izela, jente guztizan hori behir. Hani, empezamos. Hemen ez da ikusi lodi bat, horren etxepotan, hemen ez da ikusi sekula, bez? Andan a tirar galtxua txikinak eta, Bai. está bien da. Joseba, bueno, osiz, tranquila. Baina begira daukaraz da ora, ia, osea, askotan igual neure paranoia edo, eta Joseba, bai. Begira daukaraz. Bez, ez da nire paranoia, honen zer. Da, gizon bat etor, ganik, zer, totzuta itxuten. Nik, erneaten eban, ez da, gizonak kasuripez. Zer da bilonek, da aurrerutzen joan. Da aurrerutzen joanen Joseba, de repente, Ana. Zer. Komuneko papela neukan, prakan sartun da, gona sartun, baina metros y metros, oza, kolia, baina itzala, komunetik, bitu, baina exagera. Ostras! Joseba negarrez esaten ben. Zilan koño estotze behituko dio, komuneko papela daukazu popan sartun da. Oza, zuk imagina. Ostras, zeona. Eta hortzen proban eban txorritule lehenko bidar, baina gero iotekeran kontizu komuneko papela bartu nahi eban. Ez que no, niri pasa hori. Ez jatzu pasa inoiz joan komunera eta... Oinean pegatuta bai, zapatian pegatuta. Ez, ion da, gonia eta danak atrapak altzerdizakin eta popa biztan jutia. Ez que ez naiz gona eramatekoa. Ez, niri pastate beti bodixane hori amendik gatzira kanpotik. buzten emoti. Ez nik Azteri buztena. Miramonen jantokizan. Bueno. Zer? Bueno. Ipurdi biztan? Da freskuri ezen du nigertzen gara, Nacho. Freskuri? Bete eta jantokiza, ora punta. Eta nik hartu neban bandejia eta bandejia soia sartzen. Bai. Hau, bai. De repentian, postrietan nagola, emakume bat. Nina zagora nor zan bez. Ana, barkatu, gonia daukozu horretan. Behitzen dut, jantoki guztizan euri begira. Jode, ze cabroiak. Euskara getorri zara emakumi hori, baina bitu zema denpora bonitza. Claro. Postrietan izan zen. Ikusi eben, danak, daolakua daukaraz, beste bat, atzanengo Ibizara esun itzanen iseko esan udan, urtetzen da komunetik eta itxeko. Zer, benetan? Baina neukasan azpitziko lan, patadun, Vale. pantalo, baina, claro, eran bragas, o sea, ez da, pantaloi zirian. Fijatu. O sea, kuleru zirian. Deixeko kana. Zer. Ez que jatzetik ez aurretitako. Ez gerira lotxagabe izatea. Baina, zer lotxagabe eta kanora bako bat, porque es que, behin baino sarrizio paseatela, o sea, fija, claro, atzia ondo, neukan ifijan nintzen atzia saurria, Bai. Ba, horreko gara ezit, gu institutoan, zortzitan sartzen ginenean, institutora jartzen ginen banku batean, eta bankutik ikusten genituen eskailerak, ikasle guztiak igotzen ezakizer, talako batean agertu zen instiko idazkaria. Maila transparente batzuekin, te lo juro, zirela mediak, osea, mediak ziren, lo que pasa que berak uste zuen mailak zirela, eta orduan gu en plan de, tio, gona jartze aztu zaio. Osea, baina bene, te lo juro, kuleroak ikusten zaida dena, eta gu flipatzen. Bai. Eta bera mailak inbale golez. Mailak inbale, pero etxetik edatera Itzela. berri, osea, benetan, kriston, gixajoa, bai, eta gola. da hola negozan egun guztia edo? Guk behintzat ez genion abixatu. Gero nik prakak alrebesi pintxean hain izeot. Osa, idulesta. Prakak alrebes? Boi, idulesta. Baina txandalanak horrek Ah, itxileta. claro. O nik isek idulesta, baina bersin más. Bai. Ba, ez hain besterako. Ez. Nik, es que asko aukara solako. Brageti zabali, baina hori nire estilo. Brageti zabali nik atzaneko monologo baten. Beitu. Hori nira normala. Ama itxukeran, de repente. Eta ez dit inork Universidadera abizu. zunitzen amentxe donosti neitzen da ekonomiako hor eta jo superma. Danik, benetan erazu abizea Brageti bajatuta horreitela ordu bete, tío. Ostras, ze movida. Itzela. Benetan, bai, osea, beti neure horrek atrebutuk erakusten.
naturala, pues como la vida misma. Como la vida misma. Eta guk, ja, maieri emon bitzeu estaudianita. Despedidu. Sí, ya listo. Osea, superrari. Opari badaukagu Oparia. zuretzat. Benetan! Hombre, claro. Ai! A ber, Ai, Zerden, mesedez! oraindik ez dakizu zer den, Ez da atera. ikusten. Zer etera? Zer A ver, otera? a ver. Salsa bat, ai, eskerrik asko, neska. Pia, diktasen kolekzioia itxen dut. Amargata Benetan daukara izango etxeko guztia. Qué guai. Baina bai, kolektasen kolekzioia itxen da. Ai, Qué pia, guai. gustatzen, jatu Bai. politxa. Bueno, Eskerrik asko. zuri etortzeagatik. Ondo, benetan. Hmm. Super gustora honaz. Bai. Ez Jo, dugu aipatu bai. garela animal print bokata bat. Bai. Hori, bai. Egisa da, nahi barik, baina Bai. txelako gusto hona Bai. daukazu. Hombre, claro. Bai. Jo, que guai, Anatxua, super gustora hoga. Neue bai, eske al nintzen egon amentxe arratzalde guztizia. Esan Bai, otzun, total. baina hemen errepikatzen dabe privilegio batzuk. Errepikatzen dabe, lehenengo izen da elkarrezkeri, eta gero ja, urrengo 2.0, urrengo izen da txarloteu. Txarlote, gauren jo. Hirugarrena ja kolaborazio pagatua. Bai, hirugarren kolaborazio pagatua, eta ingo gu, hirugarren. Bai, nahi Bai. dozuenean ni superposik etortenaz, benetan. Kriston ondo itxen duzuen eskak. Eta Bai. zuk ere bai, eta zorionak merezi duzu y kontotu koño. Eskerrik asko, bai, horixe tortolia, sobre todo, Tortolias. gure tortola. Gora Gora gure tortola. Baina kontuz ez teixez la erre. Hori, kontu zibilibe bai. Kontu Kontu zelako zibilibe bai. plantxekin. Ze erre. Hori da. Erre itxen da, baina gora gure tortolak eta gabona natxutxik. Agabona natxutxik. Bueno, gabona natxutxik. Gabona natxutxik. Makoka la calle.